nintzen eskalatzen oindala 9 urte, 2006an. Eta egun baten lagun batek esan zoztan eskalada ditzen zebala, eta joan nintzen probatzera berse moduz ikusten nintzen. Hasi nintzen Bergarako rokodromoan eskalatzen, han kriston afizioa dago, eta azkenean horrek be motibatzen zaitu pila bat. Hasi nintzen kirol eskalada ditzen, dela sokiekin eskalatzea azkenean, harri handixak eskalatzea soka baten bitartez, eta gero dago bestalde batetik bulderra. Eta niri gehixen gustatzen jatana, argi dago, bulderra dela. Ez dakit, disfrutatzen dut pila bat, eta lagunekin egoteko momentua da oso aproposa ikusten dut nik. Txapelketetan hasi nintzen 2011an, Gastieseko Liga Bulderrera joan nintzen. Eta hortik aurrera motibazioanekan gehiautara joateko, ez? Eta gero joan naiz bai Euskadiko txapelketara 3 alditan. Gero egon nintzen bai Espainiako txapelketara joan nintzen behin, pixka probatzera berse esperientzia mota izan zen. Eta egia esan, esperientzia hona izan zen, baina Euskadikoan sentitzen naiz etxian moduan, ez? Ezagutzen dituzu danak, afizioa dago laguntartian moduan. Euskal Herrian kriston afizioa dago eskaladan inguruan, dago bai soka eta bai bulderra, bisetatik dago. Egia esan, ez dago emakume asko, hola oso potente edo fuerte ibiltzen diranak, baina orokorrian afizioa kristona dago. Euskal Herriko jendia bai askotan joaten da kanpora Espainiako txapelketetara eta holako txapelketetara. Orduan, ez dakit, dana dira momentu onak, ez dakit. Naiz eta igual ez irabazi, lagunekin eta egoten zara momentu hori gogoratzen duzu momentuan moduan. Alde egun guztietan joaten gara eskalatzera kanpora, arrokara, eta gehiago gustatzen jakun lekua Albarracin da, Teruelen dago, herri txiki bada eta oso politxa. Aurtengo temporada hau gustora bukatu dut, motibauta bukatu dut, eta hurrengo urte honetara begira nahi dut motivazio gehiago dakat berriro jarraitzeko txapelketetan eta entrenatzen eta motivazio askokin dakaten guztia ateratzeko, ez? Jendia galdetzen dago eutxisak zer dan, ez? Eutxisak da, eutxisak sortu zen argazkeixak eta bidixuak eta hola hasi ginen ateratzen, gehien bat bidixuak editatzen eta hola. Eta izen bat jartzeko moduan okurritu jakun eutxisak izena jartzia eta hortik aurrera guri errepresentatzen dozku marka bat da eta inditzugu kamiseta batzuk, sudaderakoin hasiko gara itzen eta pixkat ezagutzera gu ezagutzen emateko izen horrekin ezagunak itzen gara. The falling down. I should have stopped, but I do not know how. Just for now, let's make things right. We have some fun, or at least we'll try it. You've got your truth, and I got mine. So what the use of blowing my mind? Some kind of game where we both lose.